sakonagoa izan behar duela azterketa horrek. Zer merkataritza mota daukagu, zer gehiago beharko dugu, inguruko herriekin alderatuta zein da ikusten dugu garentziak edo hemen Mutrikun ondo funtzionatuko luketen proiektuak zein izango litzateke. Orduan, bueno, pixka bat alde horretatik. Bale, orduan konturatu dea, proiektu eukiditzak eren asko, ez dakatela elurri. Orduan, nahi da nahen ikusi, Mutrikun, ze aukera honek esen, lurrak eskuratzeko. Orduan, ingo dana da, lurran inguruko funtz bat. Hau da, ikusi, lur beharra izan ezazketen pertsona bat aurrera egiteko, realitate bihurtzeko. Darretarako, Mutrikuko udala, daude egiten bai, lanketa prestatzen, aztegi bat egiteko mejoan, ez da? Eta horretarako, ekintzaileekin lantuko dugu prozesu guztienetan, bideragarritasun. Esan dugu moduan, urrats txikiak dira, eta guzkan baliak dira urriak dira lako, baina ez duen nahi, diru, edo, baliabide asko luki arte zaino gabe, bat daukagun baliabide urri horiekin abiatu, gauzatxuak etxean jun, baina hasiera eman, hasiera baten 2022 eramango gaitxuen bideo honetan, ez da?